Ongi etorri lagunok! Kaixo! Zen muzate? Ongi etorri hemen geha Tasio Zudupen kanalean beste behin, aspaldiko partez. Eta Sekiro jokuakin sufritzeko prest. Zuek bai? Bueno, ea sartzen aizen hemen mobilenen ez jartzen komentariok eta ea asmatze deun. Bai, nik uste baietz. Nik uste dana prest daola, martxan daola, hemen Twitcheko zuzenekoan. Eta bueno, Sekiro jokoekin hasi nintzen, oindela hilabete batzuk. Gero ez naiz bate aktibo ibili azken aldi honetan. Eta goen, berriz martxan nahi geha. Eta ia ba zenboz don, audioa behitzen joa. Audioa, bai, ondo dago. Ese Shinobi hau pailargi, kaixo, ongi etorri. Bueno, nahiko lan izango dugu gorkontan, itxura ona emateko, ez da horreza, primeran ikustea, eta entzune bai, earki, poste naiz. Bueno, lagunok, hirugarren bosa uste dela, tutorialekoa, ondoren hemen zuzenen pasau nun zaldizko ura, eta hirugarrena Tximeleta Anderea da. Tximeleta Anderea da hirugarrena, eta bueno, boseaineko bidea oso eskura dago, ez dauka misterioik, tipe hori bakarrik biden. Eta bueno, saiakera ugari inditut, egun guztia makiten trenatzen, eta ia zen nivel emate deun, hori guztuzki gaude, salto inbernun. Lehenengo fasea kontrolauta dauket berez. Gero zuzeneko desberdina, zedizketara naiz bitartean, da nahiz emeste kontzentratzen dozki. Baina berez kontrolauta dago. Hemen hostial jasoet. Bueno, hau beroketa da, beroketa da. Buah, harrapatu inau. Hori berez eskibatzeko horreza da, baina batzutan tonto harrapatu egiten hau. Eskibatuet, baina ez behar bezain beste. Beiraketa nahi nahi, zati izuaten bezala. Jongo nahi zuen komentariok irakurtzea, hildakon. Bueno, bastante elegantea da, boss hau. Eta hor salto inbernun. Salto inbernun, ez dizuet, teorian kontrolauta auki behar nun, baina kontrolauta neuken zuzenekotik kanpo, baina bueno. Gabon, TFE, zenuz geha, nire bosik gogokoenetarikoa da. Bai, ilargi, izane, boss hau ez da oso ohikoa, holako boss bat, holako personaje beldurgarri bat, emakume heldu bat izatea, eta igual identifikauta sentitzea horrekin. Eutxi posturai eta deuseztu beria. Sasoi galanta du emakumiak. Bai, kristona, oso boss elegantea, nahi asko gustazte doita. Zazta, lepon. Bueno, bigarren saiakera, Goazen. Bigarren saiakera. Jak. Zate izoten berez, lehenengo fasea kontrolatuta neuken, oain arte. Bale, egia kolpetxo batzuk sartzen. Hor, eskibatu eta zazt. Ez da inzaila, baina, bueno, harrapat zaitunen mina hundi ematizu. Naiz kontura hor golpea sartu dula. Batzutan, ustekaben kontraeraso ez dela sartzeu, eta
Salto inberda hor. Hori ikaste asko kostau zait, ikasitan euken, baina berriz aztu zait emateunez. Salto inberdala atake hortan. Ez dia hainbeste gauza, emateuna baino zaila da, baina zanet ez diala hainbeste gauza desberdin iteitunak. Jo, berriz kontrarason ustekaben sartu dit. Gutxitan tokatzea olako, kontraraso hori, aurreko partidatan ez zait tokau. Baina tokatzeanen, garo, nila erasotzeren naiz. Momentu hori berez golpea sartzeko momentua da. Baina noizen behin, beak kontraraso berezi hori sartzeu, eta horrea berandu da reakzionatzeko netzako. Beak ikasi nunik sekiron jolasten. Bai hor salto bai. Problema da ezintzela segundu bate despistau. Hala da. Bai. Alaxe da. Hemen, milimetrikoa da kontua. Bueno, ea ba, betetzeten nire hitza, eta lehenengo fasea pasatzeten, sikiera. Vale, hor salto, esan bezala. Eta gero golpea sartzeko prest, egon behar da. Dios. Harrapatu inau hor, enun uste. Joder. Lehen esan dakoa, Nik uste kontura hoin dela zuzenen nahola, eta zailago jartzeitela nahita. Hosti. Hor eskibatzen hasi naiz da, ez da nere jokoa. Hori. Akatx jakitean nainez. Eta garesti ordaintzei hemen akatxak. Hor bai. Venga, lehenengo fasea pasakote dugu, Tasio. Me gusta el comentario de Adrela, pero iré con ditut. ¡Dios! Bueno, arazoak, Hoendik beroketa bezala hartuko dugu, ezta? A ver, zein da hemen idazten? First item faces. Zer esaten nahi da hori? Hello, sorry for bothering you. Zesate, gore, propaganda izango da, inglesezko hori. Dame Durden, Gabon, dizula. Spoilerra da niretzat, baina badut gogoa. Hau paizu, zorte hon, bai, zortea eta kemena eta daneti berkoet. Ikusi du zuzenekuntza dela eta arrotu inda. Hau Soulsen aldian zailagoa, ezta? Desberdina, Dame Durden esateu hilargik. Nik esango nuke zailagoa dela, Oendikan jokun hasieran nago, baina Gorka 1979 goierri, Gabon dizula, Gorka, zemuz zaude rekuperazio hori. Bueno, Damian, momentuz nire impresioa da bastante zailagoa dela Dark Souls bat baino. Baina ez dakit ze esan. Claro, Soulsak pasata gero aiatzen egonta eta Soulsak lehenengo aldin oso zailak dira. Eta hau beste desberdina eta momentu oso zaila iruditzen zait. Animo Gorka emozionatuta altzaude Gorka. Oibe egisa dok, bai Dame ala dok. Korrika ikusiet emozionatuta nago. Nun ikusizu korrika? Gorka. Ernanin altzare. Ondo, poste naiz. Ernanin zaudelako. Esan nahi du rekuperazioa beto joala.
Ez. Ez, Zumarragan nao. Eta Hernaniti pasatzen ikusizu, akaso, internetez. Bueno, ba. Ea ba nivela emateten mengoz. Ze esate izuete, streametik kanpo lehenengo fasea ia ikutu gabe pasatzen nahi nintzen. Nola esatea? Baina nintzen hitza. Nola da... No hit run iten nahi nintzen lehenengo fasea. Baina ridikulo iten nahi naiz berriz. Vale, horrezki batu dugu, ondo. Vale, gozo, Inberreko lanak ondo indefentsan. Eta golpek sartu berdian momentutan, eta ez erotu. Ez erotu eta gauza raro egiten hasi. Hori ite dugu lakotan. Konbate importantetan. Tximeleta Anderea. Gogorrari da. Ah! Buf, justo, hori. Salto inbernon da ez detin, baina alare libratu inaiz. Mirari bat izan da, baina libratu inaiz. Horrez da mirari geon, salto inbernon. Joder, berriz, saltoa, la ostra. Bueno, bi bizitza guzkeu ikuste zuen bezala. Bat gastatu dugu. Kontrarazo sartu dit berriz. Zer da hau, Jan Andreok. A ber, zesate jazue. Ez, ETB-en ikusizu korrika. Hernaniti pasatzen posten naiz emozionatu zehala. Lasai, ez jarri, nervioso. Ostras, Tasio en vivo, ze polita. Egun hauetan hemen zare Tasio. Printzipioz bai. Salto... Txinau. Ouch. Bueno, lasaitu garraukete. Eske hau... Joder, ni parritarako naizen txerrakin. Omae ua mou shindeiru. Ez dakit zertan hori. Hori esplikatu urko duzu. Deim durden. Nire ez pentsa parri zalea naizenik, Eta jokuntan parri ugari do. Parri da mekanika nagusia. Baina, bueno, bestela ze modu zabil, ondo nabile gorka, ondo. Memea. Omae uamu shindeiru, memea. Ez dakit zer den, biratuko. Bilatu bideoa. Oihartzuna hilabeten behin juten naiz. Bakit, gorka bakit azken egun etzina lajun, baina notizio hieba uzket. Gero biratuko bideoa, bai. Akordatzea hona izenaken. Ostia, a ber, tipo honekin ezin dugu introten ditu, Gauza raro egiten nahi naiz, beti pasatzea zuzenekoa asteanen. Venga, konzentratu inberdet. Txata eta gauza asko burun, da, bueno, bain. Tximileta Andereakin bakarrik utzi behar nazue. Berekin dantzan. Importantea, defentsa ondo eukitzea, golpeik ez sartzeko. Eta lehenengo fasea, garbi xamar pasatzea. Ego pasatzea sikiera. Venga, guazen. Identifikatu azket golpek noiz sartu, ze momentu dian. Entrenauta, no? Baina... Hor sartu edo golpea. Momentua probosakoa dare. Ostia, heldu inau. Ostia, hori izan da. Hor beste momentua proposa, golpea sartzeko. Hau dana... Berez automatizauta auket, baina...
Ez! Kontraeraso zitala. Baina erdi hilen nago. Momentu larriak dira. Tasiorentzat. Vale, sendatzea lortu dugu, da ez da gutxi. Lau estuz dauzket. Vale, salto egin dugu, ondo. Ah! Ega pixkat. Esan berra dago hemen parrien mekanika nagusia dela. Eta parri antzako olgura gehiago bezala dago. Nire ustez, Soulsetan parri itea baino errezagoa da hemen parri itea. Abortako prestauta dago eta ez dakit, ezberdina. Ufa. Parri indiot, bota izkiten kutxila hori egira. Ez egizot, ez da... Vale, lehenengo fasea. Venga, hiru estuzekin da bizitza batekin, Bastante txukungoaz. Oain, informazioa berdet. Jargi, zu pasau bezula edo beste norbaitek. Hemen dauket, asuntoa da hemen oroitzapena, eta ez da gizien movida liatzeun emakume honek. Eta hemen dauket, semilla despertadora. Eta hori erabilita, suposatzen min gutxi goiteiela oain azaltzean izaki magiko hauek eta inbokazio hauek. Hori hola da? Hori hola da, Ilargi? Bueno, gero galduko izute bukatzeanen konbatea, Oain kontzentrazioa berdet. Beitu, akatu nago ez ditut. Gauza magiko horiekin da... Bueno, gero beratuko ez, esatea zuen. Oazen, mega. Vale, ben, korrika, iesingoet. Hain magia, torriko zait gainea. Bale, ondo babestu nahi zor poste horrekin. Erdi hilen nago. Bigarren fasekin oso nahaztuta gabiltz. Ez. Ostia, momentu txarren ezin esendatzen, bale, gauza raro egiten egia. Kamara! Bufa! Salto, la hostia, salto! Bueno, deskantxo bat. A ber, zesate jazue. A ber, lasai hartu, arnasa sakon hartu, eta dale. Bai. Hartu arnasa, eta salto, esateite feek, bai, ala da, salto inberrado. Kontuz. Nik horrik iten hundakau, iten itun. Zer modu zaude musikari? Ondo, bertxolari, ondo... Zemoz juntzan saioa, gintzen honak gintzekin da. Politia izan zen, ala esan zian, gintzek ala esan zian, gorka. Saio bikainen zen nuela. Bueno. Ba, berez, nahi, tipo honek esan dit. Betxo, egutxo gizuet. Ez honek ez. Beste tipok. Bale, gauza da, semilla erabilita, deusestu desagertaretzi iten txuzula mamu hoiek. Hori da, bai. Baten erabiliet, eta iritu zait, ez dakit deusestu, baina behintzat min gutxi goite zuela, edo gutxi gotan azaltzeala, o bai. Eitu, tiponek, esateu, teknika ilusorio hori, ba, hazi iratzar gailu, iratzartzaile horrekin lortzeala. Eta beak eman zizkian 6. Karo, eske 6 bakarrik dira, 5 gehatzea izkit,
Eta erabili horitut, tamaina hartuta konfiautan joan momentu baten. Ikustezue aurreko partida honetan aiago izela bigarren fasea, pixkat, oendikan gehatzen zitzaian, bizitza eta hiru estuz, baina, urtetako onenetarikoa, esan zidaten. Karo, bai, esan zidaten nahi gorka oso entrenauta zaudela, guain, bertxotan fuerte zabiltzala, eta... Bueno, venga. Hala, golpea sartu... Hori sartu dit. Labantxoa sartu dit konturatu gabe asteako. Ez da grabea, baina hasiera txarra da. Salto, indeu... Vale, gozo, Por cierto... Bator. Jack. Vale, hola señor de huevo, gozo. Hondo. Hondo. Eutxi hortazio. Buah, ez diot sartu. Bertan momentun behan du gibili naiz. Bueno, ez da grabe. Hor bai. Hor iritzaigo bigarren aukera. Eta venga, lehenengo fasea nahiko txukun. Bueno, oso txukun. Garbi pasadu lehenengo pasea. Golpetxon batekin bakarrik. Vale, guain monstruotxo datoz. Ez dut erabiliko goendik naiz hasiko hazi hori erabiltzen, ze ez nagoen konfiauta. Hemen fuerte hasi geha lanen. Buah, kamara galdu etor. Uf, zer dau. Galduta nao. Bueno, ze izan dau. Kriston paliza eman dit momentu baten. Venga, Ez dakit hor txokon egotea komeni zaiten, igual. Urrundu baita zen pixka bat. Hemen datoz. Hemen datoz koldartxoak. Ufa. Nondo, emakumia. Hor. Vale, koldartxoak hain magia bihurtzeia eta nere bila datoz. Parri inda ustez pixkat zehatzeala. Magia hori pixkat ekiditeala. Ator! Momentu baten, paliza izugarria. Baina ondo utzi diu. Tentazio eusten momentuz, zer da hau? Zer da hau, jaun Andreok? Vale, bueltatxo bat emango dugu. Lasaitzeko batez ere. Ez duz bat hartuko, bide batez. Vale, badatoz magia gizan. Bator. Libratu geha.
Eusten, Tasio, eusten! Jaun Andreok. Uf, zer da hori? Buah! Ba, nolatan lurren nahonen sartze du golpe hori? Hori noiztik da, hori bigarren fasen bakarrik du. Karo, akau ditzazkezu, gauza da latosok dila, ta ezin despistau senyorakin. Kontuz tximeletekin. Oso ondo iza. Nitzan gaizkiei, baina azkenen eura gasoet, garbi esateko. Hortxeno, baina... falta zaigu goendik, Hortxeno, baina arrokeria ondiri gabe. Azken finean latoso hauek ez nago, hainbeste molestatzen. Emakumiak magiakin da golpe pila tematizketenen hor gehatzen ez pixkat jota. Hor ez dakit oso ondo zein, momentu hortan. Gainontzen kontroluta dago, baina momentu txarroiek aiatzeanen, asunto txarra. Lehen fasea despisterik ezean kontrolatu xamar dago. Salto egiten ikasi deu. Behar danen. Azkenen reakzio asuntoa, identifikatzea momentu bakoitzen zein behar den, eta... Nola abestu eta golpek noiz eta nola sartu. Hori da hemen klabea. Salto inberru nor. Akatsa. Hortxe aukeu. Bere defensa. Vale. Nahiko txukun golpetxo batzuk jundia, baina... Hortxe gaude. Bueno, momentuz ez du aztauko... Azioiek, ze... Enaiz ikusten nahi konfiauta, Bigarren fasean... Bere kontra bakarrik, ez dauket konfiantza hondik, garbi esateko. Dios! Guazen. Guazen urrutira. Ufa! Tximeleta ontzaren semearen aurka,
Guazen korrika. Venga. Aio. Bueno, kontuz, Vale, horrek postura izorratzei gu, oinu lertuet. Vale, kontua hor postura izorrauta gatzen naizela horretik. Vale. Bueno, ulertzen nahi naiz bintzat, partida honetan. Bigarren fase hau. Epa! Akats larria. Ta erio... bueno, lehen eriotza, hondik beste gaukeu. Eutxi eta zio, eutxi. Ostia, erdiraino kendu dio dia, bigarren fasen, Ojo, Hortxe gaude ez gabiltza urruti. Asunto txarra, guazen. Jende asko. Movida hundixo marra hor. Bagoaz, koldarraren aginaz. Nundo tipea. Ordo. Agur. Iesari eman atazio. Zendatu inberko nuke. Baina ausarta naiz. Guazen! Tasio guazen. Bueno, azken ez duza jandeu, hau ja, ufa. Hemen ja hila la bizi, Tximel eta biak lagunok. Iesari eman aberriztazioa, gragea izango dugu igual. Bai. Gragea, bueno, gastatzeian sendagarrik dira. Bueno, besteke bai, baina esan nahi dut berritze ez dianak deskantxautakon. Guazen! Me cabe en Dios. Asunto txarra, Bueno, ekaitza, kaixo, ongi etorri, harrapatzeten nungin doazen. Mamu eta tximeletekin korri, oso ondo aiza. Ongi bileza bigarren fasen. Sexy, Tasio, jargi aspaldiko, haupa ekaitza sexy, bizar sexy, zer diozu? Harrapatu zaitu, ekaitza sexy. Tximeletekin korri hola ez dizute postura izorratzen. Korri iten azten asuntoa ez didrazio hondik iten ez. Ate iten ez pixkat partidatik. Berriz bere aurren jarri eta hor momentu txarra baten harrapatu egin hau, bukaeran. Ez da beltzurruti, Ez da beltzurruti, hori riola da. Igual, azioiek hartzen hasteko garai izango ba. Ingoetena da. Limpio jatzen naiz bigarren fasea, azi erabilikoet. Hortan saiatuko naiz. Ea ba. Hostia, harrapatu egin hau. Gaizki hasi geha, ja. Partida luzek dira, tentsioa,
Bueno, zein deu. Ba, hilingo naiz, berriz hasiko naiz. Lehenengo eriotzakin, aukera aukezu berpizteko edo hiltzeko. Eta hiltza harimazea ez dituzu galtzen... Bueno, harimak edo emeztakit hemen nola izan hauen. Dirua eta aurkarin eriotzakin irabazte dituzun puntu horiek ez dituzu galtzen. Eta berpizte bazea, bueno, bigarren eriotzan bai, ja bai. Lehenengo nez. Eta lehenengo eta gero, berpiztu indik ez duendik. Eta batzutan hirugarren bizitza dago batzutan. Ikustezue horrazpin... nere bizitzan barrak horrie, eta gainen bi borobil dauzke. Horiek dira berpizteak, esan dezagun. Hoin behin berpizteko aukera duket, eta bigarren borobil hori betetzeanen, bigarren berpizte bat dago. Hori importante izan daiken momentu hori. Ze bos honen kontra bakiztuen bentaja bat izu bigarren berpizte bat eukitzek. Momentuz, saiatuko gauzak ondo egiten da. Bigarren fasei tamaina pixkata erartzion. Golpea sartu ditor. Berriz. Joseus. Gaizki hasi geba, Batzutan kontrara zoiek dauzke, ez ditu beti iten, esate izuet. Ja esan dut lau aldiz, baina... Ez dakit antzematik badagoen aurretik, kontrara zoria torrela. Segurasko bai, Baina ez diot, eske oso azkarri joa asuntoa. Ez da ona Tazioren partida. Arnaz faltan. Majin IZ! Haupa Tazio no hitter! Majin IZ mitikoa! Hau, posible alda. Kaixo Majin! Espaldiko! Bueno. Bino ez da teknika txerra korri iteana. Ja, pixka betetzen nahi naiz, Eta bigarren fasea Tazio iritsi ezin da. Espaldiko Majin! Zemuz gatuk! Zautzen bizitzen, Bueno, ni legazpin. Legazpitik zuzenean. Eta Sekiro hau ez dut aldek Majin, jokauta edo... Bueno, ni hemen... Sufritzen nahi naiz ikusentzuleok. Sufritzen! Kontrarazo, hain bezetan nahi patzaten, kontrarazo traidore hain ditu aina.
salto eta kolpetxoa. Ah! Berriz. Hori berez kolpea sartzeko momentua da, eta noizen behin beak kontraraso letra gorri azaltzean atake berezi hori tau, eta hori ja eskeni behan du kontuatzen nahi zortaz. Eta batzutan ez da gertatzen hori. Ez da partida osoan, konbate osoan ez da gertatzen. Zuzenen aiz nitzala apenas zein dit hori. Ah! Uf! Bueno, ez dakit nola, baina ekidin nindel bere golpea. Lehenago sartu jotelako nerea, edo ez dakit zer gertatu da hor. Vale, hor, ikusti ez postura izorrota gau naiz, baina iesitea lortu eta... Bueno, galtzak bete lan, Ez dut hartu behar azia, ez na konfiauta. Ez nahi filosofin, zesatea zue hor. Behirak horretu mezuk, ze... Koldartxoak badatoz. Ies egitea tokatzen da. Upa. Bueno, bizitza bat egin da giru ez duzekin nahu, berez. Nahiko txukun iritsi naiz. Baina ez dauket konfiantza hondik ne buru bakien. Hoxe esate izuet. Vale, ondo ekiden dugu magia. Venga, eutxi, Hostia. Ez al neuken berpiste bat, zerto da? Bueno, lagunok. Gogorra, oso stream gogorra. 43 minutu eta nekea lagunok. A ber, zezatea zue. Nungin doa zen, eutxi fazio. Eutxi fazio. Bino, gertatzen denetan zast. Bai, hori da, kontrarasorrekin, hostia. Zelan dena, ilargi, galdetzeko ekaitzak. Venga, lehen fasea. Ondo ekaitza jakuza baten nabil mafioso arten. Zuek ondo ekaitza? Matxin izetak dio, keba, Bartzelonatik, Sekiro ez dia jokatu baina entzutez bai. Bueno, Matxin, gure ezagutza eta elkarren arteko harremanak gertauzian garaian, nik bentsat ez nuen bideojokutan jokatzen orduan, eta iketzekiat. Zekiat geroa zaletua izen, edo ni pixkat umezaron, erabezaron, gero gaztaro tonto hortan erabatu ziteukinun, eta gero hasi nintzen berriz, 30 urtekin, edo. Baina ez dut uste inoiz bideojoku ningurun itzin daunik, elkarrekin. Ekaitzak, dio, ilargi, haietatik zuk txarrena. Ez dakit hor nun gindoa zen. Bale, mafioso norten, ilargi behat. Mafiosa hundie da, bai. Gu primeran, ea eider komentzetzen dudan Metal Slug zuzenekoa jolasteko. Erralitzake. Zuen sofa zuzeneko bikainoitako bat. Gutxika, bino, hobetzen zuz. Zertan ibiliko ote zeinan bideojoku guzteko. Kanalia atzen, akaso? Bueno, lagunok bero, auket... Egarri, Eta hasi aurretik, zuzeneko hasi aurretik, igual hotza pasauko edo, aizea hotza. Venga motzetan no, baina, bero. Venga, beste parea saiak eraingo iteu. Eta errebetu honen bilen lehen,
Nire berdin, oin dela gutxi hasinak berriz. Ondo, ondo. Ondo, Magin. Ea ba. Hoi dugu sofokua senyorak indantzan. Zugarrizkoa. Alare, borrokonak duken intensidade eta exigentzirako nahiko lasai hartzen nahi ez da ikontura uzaten, baina aurreko, igual gaua dalako baita da bizilagunak ez azarratzeko, baina aurrekotan mekauen dioska eta bulla gehiotan iton. Eskat, mentalidade honakin hartzen nahi ez, entrenamentu bat ezela eta partida bakoitzen ikasten goaz, da... Ah, harrapatu dino, me cago en Dios. Me cago en Dios. Bueno, es que... emakume honen kontra borrokatzea da, pixkat. Pelota zalek zaten ontzat. Lauterdin jokin altunan kontra jokatzea bezala da. Bueno, edozein modalidadetan, baina berezeki Lauterdin hola oso azkarra dela. Politia da, bosa hau, Batez ere airetan salto egiten honen da kutsilak bota eta elegante eritzait. Ja, atentzio da ditzezean jokua jokatu horretik ikusitan eukenen nola bideotan da sua poste horiek eta eharra. Baina oso gorra, Hortxe! Bueno, kalabaza bat gastatu dugu, ez duza esatet oendik, Soulsetan bezala. Baina kalabaza sendagarria da. Kalabazatxo bat gastatu dugu. Hemen daula! Gure emakumia! Guazen korrika bizka ditea, upa. Nere abilidadekin harrituta, Eta pentsa zenbat borrokalari zeutuko zituen emakume honek. Aira bat impresionatuet, nire jardunakin. Bueno, tonto hor beste bizitza zati bat juntzaigu. Eta hemen zati, jokin altunan kontrako partida komplikatu itea.
Dios! Harrapatzeitu ratxa batzuk emakumiak. Ez dakit zein diten. Ez dakit ze hostien diten. Egurra eman galanta. Bueno, zer da hau? Iesean, koldarraren atasiok. Dios, salto inmertzan hor. Hoi egurra ematen ez ezkit lagunok. Hoi egurra. Oso elante muitzen da, moña. Erki, postura. Ilargi. Zein duzu gustokoen? Atea iskin hortatik. Zein duzu gustokoen? Ez dakit zerren barruan. Ez eta rapau, hori baina. Boa, laguno gau oso horra da, Erretiatzekotan nago, eta beste egun baten lasaiago, eski gauko 11 alarden gutxire badia. Hemen utzuko du. Postura batik eta zizupe. Vale. Bueno, lagunok. Hemen txutziko dugu, Ja nire nekatua nago, eta 11 alarden gutxi dira. Lotare jumerko deu. Indeu saiotxoa, 53 minutu. Ez da gutxi, saio motza egingo ditut, zeakin. Sekirokin, bestela, ja... Nire... Kapazidade kognitiboa geota berago joa, eta geota gehiago behar da, eta... Beno, txo, ondo jolastu duzu. Nahiko txukun, bai. Bigarren fasea, ez dauke urruti, esatizuet, alako baten erdiraino kendu dio bigarren fasen, baina bigarren fasen badaude deskonexio momentu batzuk, horra ez zait rirra, eta momentu baten zein ez dakitela geratzen naiz, eta horra aprobetxatzeko akatzeko, eta, bueno, saiatuko gara, bi arrakaso, lagunok. Alde positiboa, nik uste pixka konfiantza hartu zula bigarren fasen. Egia da, bai, hasieran hasi naizenetik pixkat ikasi, bigarren fasea manejatzen. Baina hori, guendikan erabat dominatu gabe dago. Eta gero kontutan hartu behar da, azioiek dauzketela, Ja pixkat ikusteten dominauta dagoela, ja bost aukera duko ditut azioiekin. Ostia, behitu horre 3. bizitza disponible dengo ala laizter, Hori importantea. Eta, bueno, deskuidon, aurrengo egunotako baten jarraituko dugu. Lagunok, bueno, eskerrik asko horri izan zaten hoi, Ilargi, Ekaitza, Makin, Gorka, TFE, eta abar luze bat. Eta beste jende asko, ez hoi etxek zean. Bueno, lagunok, ondo izan, YouTubeko kanaleko ikusentzuleire agurrak, Peertubeko kanaleko ikusentzuleire agurrak, danak berdinak zate, baina ondo izan. Eta eskerrik asko zuri, TFE. Eta besterik gabe, urren arte lagunok. Jarraituko dugu, luze jarraituko dugu baina, Sekiro osoi pasagoro bali maet, zuzenekotan, haze lanak. Eskerak, hiri, Matxin, laster arte, Euskal Herria bizitan torritakon abixe hau, ja, topoite duen aspaldiko partez. Bueno. Horrengo arte, adio.
Ja, kentze duen hau.